Orduen, bilatzen ari ziren un estudiante con pinta de aldeano. Nondik zetorren nik, gero jakin nuen nondik zetorren hori. Zan Etxaberen Joaquin anai, Juan Famosen anai bat zegoen gurekin, Joaquin. Eta areri imonizkion eskatuztiezen liburuek de explosivos y sistemas de sabotaje, pero no eléctricos, sino de químicos, bioquímicos. Eran cosas que los alemanes en la retirada utilizaron mucho. Las bombas explotaban igual algún día y caían la casa encima de las tropas americanas. Orduen, bueno, nire naukan Bilbo libreri bat, da hori esan beharra dago ere, en gloria de Pepe Gorriti, libreria bilbaína hilda dago, bera, gizon jatorra da, han asan kolaboradori. Eskertiarra, abertzalea, eta kolaboradori. Bueno, claro, han libreria hartan, egoten zan, Jose Antonio, zeran anaizi, Etxebarrieta? Etxebarrieta anaizi. Nik Txabi Iban ezagutu dut, libreria hartan. Egon zan libreria eta alboan zan kafeteria Victor, hola ditzen. Han, la Plaza de los Fueros, esan ditzen zan, Plaza Nueva. Gaur posa barriz de bai. Han, Jose Antonio, baina zegoen muletakin. Jose Antonioekin asko hitz egiten nuen ikan, bere txembe bai, eta, bueno, han zegoen, Pepe Gorritik zeukan beste laguntzaile batek, estraperloan dibitzen zen, eta liburuek, estrangeruek eta prohibituak ekartzeko ako kontzen zen, ez? Han bilatzen genduzen horrek elementuek. Eta baita ere, esan nien, nos puedes conseguir radiotelefonos y tal, orden ya horrek oso prohibitu zego zen. Eran las primeras tecnologías de la comunicación, gerran erabilitakoak, bigarren gerra mundialen erabilitakoak, hemen legalki ez ziren saltzen. Eta arrek ekartzen genduzen. Zaratzen, un libro con esto de explosivos y tal, ya te voy a buscar. Ekarri noen da oneri monizkion, Galdakon, da, claro, Galdakon, eta tipo horrek esan zuen, uno de Galdakano, estudiante con pinta de aldeano, eta horren bile ibil zinen.